Beste harik eta honetan berriz mendeko iturri bat izan behar dugu. Kasu honetan zehazki daukagu tensio mendeko iturri hau ematen duela tensio bat eta bere balioa egon behar da zirkuitoko tensio nodo honen balioaren arabera. Nodo baldima dugu behazpia, hemen ditzen dion bezala, honen tensio honek ematen duen tensioa izan behar da ubea zatiru, ubearen eren bat. Arraro egiten da bi haueke konektatuta aurlaxe egotea, baina beti bezala kasu hauetan, meneko iturria ditugunean, prozedura. Eta kasi, ja, mekanikoki egin behar ditugu gozak. Hasi gaitezen, nodoak izendatzen, hemen lurra izan behar dugu, 0 voltiokin, hemen daukagu tensio iturri bat 6 voltiokoa, eta bere gaineko nodo hau, tensio ezagunarekin, izan behar da guzti hau. Egon behar dela, 6 voltiotara. Eta hemen izan behar ditugu, bi nodo, bi tensio nodo berri, hau, ariketan ematen digutela izena, ubea bezala utziko dugula, eta beste hau. Orduan, hau ezagutzen dugu, hemen ipiniko genuke, ube azpibe. Baina, tensio iturriak izaten ditugunean, zer egiten dugu? Erabiltzen dugu izen hau, eta hemen jartzen dugu, ubea ken honen balioa. Eta hau, tensio iturri bat denez, naiz eta mendekoa izan, hemen jarritu berdegu egiten berdina. Ez dugu ipinibar hemen ube, baizik eta jarritu berdegu egiten ubea ken honen balioa. Beraz, horren balioa izan behar da, VA, ken, va eren bat, orduan geratu behar zaigu, bieren. Eta hori xe izan behar da, nodo honen izena. Eh? Gure betiko prozedura erabiliz, eta oso garrantzitsua izan berda ikusten duzunez, ez ezagun bakar batekin lan egiteko. va bi eren izan behar ditu hemen. Beri izena hori xe izan behar honen ondorioz. Hori xe tensio nodoak izena jarrita, guazen honen intensitateekin ia, e, honetan, ez dauka resistenziarik, baina hemen e, intensitate bat, eman behar du iturri honek, iazpi bat. Eta hemen, adibidez izan behar dugu hemen iazpi bi, beste honetan adibidez iazpi iru, hemen, alar honetan, nahiz da ez izan, intensitate bat e, e, izan behar dugu, hau tensio iturri bat da, honek finkatzen du, ui, ba, tensio iturri bat da, honek finkatzen du tensioa, bi puntu hoien artean, baina hemendik edo zen intensitate pasatu ditik, beraz. Ez ezaguna, i lau, hemen i azpi bost, eta hemen i azpi sei, intensitate pila bat. Baina ez ezagun bezala, tensio ikuspegitik bakarrik ubea, ados. ipin ditzagun plus minusak, irizpide hauekin, akats gutxi hau egiteko, plus minus, plus minus, eta horren kirtsof. Ze bide gurutze ditu hemen, ja, ba, izan hemen bat, hemen beste bat, eta hemen beste bat. Orduen, Bueno, ipiniko ditut irurak. Ados. Hemen ez ezaguna batera bat zait, irurak ipini behar ditu. Iru ekoazien ez da ezagun bakarra. Ikusi itzagun gero nola ateratzen den. Hemen bertan egin dut. Jak, kiritxo. Ia, hemen gogono da. Enutza sartzen da bat eta ateratzen da iazpi bat. Eta ateratzen dira iazpi bi eta iazpi iru. Ekuazio bat. Hemen beste bat atera bat zait. Onutza sartzen da iazpi bi. Eta irtetzen dira Iazpi lau eta iazpi bost. Iazpi lau, gei, iazpi bost. Eta onutza, eleatzen da, iazpi iru eta iazpi lau. Iazpi iru, gei, iazpi lau. Eta irtetzen dira iazpi sei. Iru ekozio. Orain, omegi terakoan ikusuko dugu nola geratzen diren, ez ezagunen arabera. Iazpi bat. Iazpi bat, ez ezaguna. Hemen, ombeztaukagu, erresten zirekiztaukagu, ezin dugu omegin. Iazpi bat berdin. Iazpibi sei ken eh, uvearen bieren, zati bi. Sei ken bieren uvearenak, zati bi. Gehi, iazpi iru. Iazpi iru da, sei ken uvea, uvea, zati lau. Ekuazio bat, biz ezagunekin. Iazpi bi, iazpi bi zan hau. Sei ken uvearen bieren, zati bi, berdin. Iaz pilau, iaz ez ezaguna. Iaz ez ezaguna, gehi, iaz bost, iaz da lau. Ubearen bieren, kentzero, zati lau. Ubearen bieren, kentzero, zati lau. Eta azkenekoa. Iazkenekoa nola geratzen zaigu. Iaz pi iru, iaz pi iru zalau. Seiken ubea, seiken ubea, zati lau. Seiken ubea, zati lau. Gehi, iaz iazpilau ez ezaguna, berdin, iazpisei, iazpisei eta ubea, kentzero zati bi, ubea, zati bi. Eta horren begiratu ditzagun hemen, ia. Hemen daukak gu ez ezagunak iazpi bat, eta ubea. Hau bera egin Eta i bat ez da gehiago ateratzen. I bat ez da gehiago ateratzen. Eta beste hauetan daukagu hemen, ubea, eta ilau, eta ubea, eta ilau. Hau da, bi ekoazio hauetan, ditut, ez ezagun bezala, v eta i azpilau. Ados, eta gero erabiliko dut beste guazio hori, i bat kalkulatzeko. edo kirtxo femendi bertzatik zuzenean. Orduen, bi hauekin geratuko naiz. Joango naiz haueke pixate txukuntzen, ian oraino ailegatzen naizen. Bale, hau egin behar dut bider lau. Zatik joiek entzeko. Bider egin da, geratzen zait. Lau zati bi, bi, bider zei, ama ah, bi. Eta hau, lau zati bi lau, orduen lau iruren ubea, berdin lau iazpi lau, gehi bi en v a. Eta hemen egin dezaket bider lau ere, egin berdut dut lau. Orden geraten zait, seiken v a, gehi lau iazpi lau, berdin bi v a. Bale, orain dik, egin berdut, hau bider hau bider iru, izan berda, hoi tamaz sei, ken lau v a, berdin amabi iazpi lau gehi bi ube a. Ados. Eta hau eratzen zait berdina. Eta hemen sinifikatu ezaket iru ube Iru ube a. E, uh, onutza. Onutza minus lau i lau pasatuko zen. Berdin zei. Bale. Eta hoja jarraitu ezaket hori indik sinifikatzen. Botxukuntzen nire dutzen. Eta hau Eta <coughs> hemen zenbat u Onutza pasatuta, 6 u 6 u beha. 6 u beha. Gehi amabi hilau. Gehi amabi hiazpi hilau. Berdin, oita masei. Erkitau, utzikut berdina. Iru u beha. Ken lau hiazpi hilau. Berdin, 6. Ados. Bai, eta hau ebazteko egin behar dudana da hause. Egin behar da, honi, bider bi egin, eta gero bi hauek, bi hauen kenketa egin behar dut. hemen izan behar dut, sei ubea, 6 sei ubea, 0. Hemen izan behar dut, minus zortzi iazpilau, amabi minus zortzi, lau iazpilau, berdin, hau bider bi, amabi. Orduen, hori eta masei, ken, am, ken amabi, hori eta lau, hori lau, hori lau. iazpilau, izan behar da, hori lau, zati lau, berdin, 6 amper. Zenbaki, boro bila, ederki. I lau kalkulatu du. Horein kalkulatu dezakegu, ubea adibidez, ubea emendik. Iru ubea, ken lau bider 6, ken horita lau, berdin, 6. Iru ubea, berdin, horita mar, ubea, berdin, amar voltio. Ederki, zenbaki boro bila orduen. VA berdin amar voltio. Eta hau izan berda, hogei mm, iruren, hogei iruren voltio. Eh? Hau eh? laxe, hogei iruren voltio. VA eta iaz pilau kalkulatu ditugu. Zer geratzen zaigu kalkulatzeko? Mm, goazen kalkulatzea. Iazpi bat azken erakutziko du. Iazpi bi. da. Sei, kenau. Sei, sei ken hogei iruren, sei ken hogei iruren, zati bi. Berdin, egin ditzak, mia, hogei iruren, hogei, zati iru, berdin, hau. Ken sei, berdin, hau. Zati bi, berdin, hau. Orduen, duen, minus 0,8 amper ditu hemen. Negatiboak. Ados, iazpi iru, izan berda, zei ken amar, zei ken amar, zati lau. Zei ken amar, la eh, minus lau, zati lau, berdin minus amper bat. Iru, iazpi zei, erraxe izan berda, iazpi zei, izan berda, amar, amar ken zero, zati bi, berdin bost amper. Iazpi bost, ia. bost, berdin hogei iruren zati lau. Hogei iruren zati berdin, hogei e, ogei, amabiren, berdin, zima dau, amarseiren bost iruren. Bost iruren amber. Bale? Eta horrein geratzen zegu iazpi bat. Iazpi bat kalkulatzeko omez dut erabili behar, hemen erresten zerik ez dagoelako, baina erabili behar dut ekuazio, kirtxofen ekuazio. Iazpi bat da, iazpi bi, bueno, iazpi bi gehi iazpi iru hau minus 0,8 amairu amper, gehi, jaztiru, gehi minus bat. Minus bat, berdin, bat koma oita amairu amper, negatibo, marko, beti azten zait, zein jure bat. Den listo, kalkulatu ditu, intensitate guztiak, i bat, ibi, iiru, ixe, ibost, i bi, iru, i sei, i bost, i eta ubea. Hadoz, aurrera.